Adi, hau ez da edozein estudio, Txinako artistarik garrantzitsuenetako baten estudioa da. Yu Mingyunek bere lan bat $7 milioi saldu zuen, atera kontuak. Jesus, nik irudioi ez diet traza honik hartzen, nor dira? Danak bera dira, eta jakin nahi dut zer gatikan margotzen da bera eta hain pozik, ez? Hori da, nik bera oraindik ez dut barrezka ikusi. Feitxan gau xin. 是因为那个中国社会的那种变革嘛。 Bere kuadrotan beti azaltzen da irrifartxu, pozik, azaltzeko aldaketak pixkanaka ari dela gertatzen eta Txina berri bat eta hori hobeagoa sortzen ari dela. Txina berri baten etorreraren islada dira Yu Mingyunen lanak. Eta Txinako erreferentere bihurtu da, merkatu askotan bere lanen kopiak aurki daitezke. Ja, bisita maitu dugu, oso pozik nago, eta nik esan dit, hori, kuadro guztu zaiola eta berarekin geratuko dala, eta hau da mundiala. Eskatu jozu prezio hon bat, Judas. Hori, galdetu eta den exitoaren sekretua, bere exitoaren sekretua, eta esaten dit ez dakiela. Women, dou butxi da. Guk ez dakigu ezer. Baina gauzak gertatzen dira eta Txina da. Hau Txina da, bai, eta Judasek artista handi bat ezagutzeko bere ametsa bete du. Yu Mingyunek badauka dagoeneko Judasen berri. Manga art egiten duen lehen eusko txinatarra, pozik egotekoa da. Zer du orduan, ni saltoka egongo nintzateke? Lortu dut, kuadroakin geratu da, nire lehenengo pausua, azkenean lortu indeu. Orain eskaintzak etorriko zezkio edonondik. Estudioa lanez beteko zaio fama, ospea, arrakasta. Itxaron, hemen bada zerbait. Zeri begira daude txinatar guzti horiek? Ez dakit, ba, ikus dezagun. To, hainbeste Yu Mingyun eta hainbeste jira eta buelta, azkenean kalean erretratuak marrazten bukatzeko. Marka da, gero. Zezeni! Oso guapoa beratu zea! Ez zaio gustatzen, zin badego. Honek marrazki biziduna dirudi, ez dago bezki. Ikusleek euren oniritzia eman dute. Ea protagonistak zer dioen. Ziezi. Arrakasta lortzen duela behintzat argi dago. Judasek filin berezia dauka txinatar herritarrekin. Bai, baina niri halako erretratua egiten badit. Gusta, erizerdi patzetan, marrazke egiten, bizitzen pixkat hemen kalian, gutxienez xoxa batzuk atera ditut, eta, bueno, posi. Xixe ni. Lehenengo pausua baino ez da, Judas. Ez dutarik izan urrutira iritsiko zarela artista.